Alkate jauna, euskaltzainburu jauna, agintariak, euskaltzainak, lankideak, lagunak, atxabaltarrak, senideak, etxekoak, egunon guztioi. Ez dira gauza asko bizitzan behin bakarrik egiten direnak, eta horietakoa dut gaurkoa, zuen guztien aurrean sarrera hitzaldia egitea. Besoak zabalik hartu naute euskaltzainek eta ezagutu ostean, are zailagoa eta ausardi handiagokoa egiten zait zuen aurrean mintzatzea. Baina iritsi da eguna eta aurrera egitea besterik ez dut. Euskaltzaindiaren araudiak agintzen duenez, bi dira sarrera hitzaldian euskaltzain berriaren betebeharrak. Bata, ordezkatzen duen euskaltzaina gogoratzea. Bestea, hartu duen gaia azaltzea. Lehenengo betebeharra dela eta, araudiak ez ezik, bihotzak ere eskatzen dit, Joan Mari Torrealdairen aipua egitea. Ez dut gainera ordezkatzen, 29. aulkia berarekin partekatzen baizik. Joan Mari Torrealdai nabea, Bizkaiko foruko semea, 1975ko ekainaren 27an izendatu zuten euskaltzain urgazle, eta 2007ko azaroaren 30ean euskaltzain oso. Ez dut Joan Mariren ibilbidea azalduko, teologian eta informazio zientzia eta lizentziaduna dela, edo zientzia politikoetan eta soziologian doktorea, ezaguna duzuelako eta gainera joko lukeelako, luzea bezain emankorra baita Joan Mariren ibilbidea. Baina gaztetxotan Arantzazura joan izanak bere bizitza markatu zuela esango nuke. Jakin ezin baita Arantzazu gabe eta are Torrealdai gabe ulertu. Euskal liburugintza, bibliografia eta zentsura izan ditu eta ditu ikerketa gai nagusi. Azkue biblioteka eta artxiboko ohorezko bibliotekaria ere bada. Uzein hasi berri nintzela ezagutu nuenik. Artean ez nituen 25 urte izango eta garai hartan ategorritan zegoen jakinera EBS korpusa osatzeko material bila joan ginen batean, hantxe topatu nuen, hainbatetan baliatutako euskal idazleak gaur liburu mardularen egilea, Jakin aldizkariko zuzendaria. Hori zen nik garai hartan, gazte eta ez jakin biztan denez, nuen bere erreferentzia nagusia, ia bakarra. Bakarrik esango dizuet, Jakineko bazkide egin datera nintzela etxe hartatik eta gaur arte. Baina Joan Mari, euskalgintzan eta kulturgintzan arlo askotan ikusi izan dugu bere onena ematen beti, 2003an bere onen hori kentzen saiatu baziren ere. Halako itzala duen Torrealdai handiaren ondoan beraz, ulertuko duzue txiki eta sarrion handiak beinola esan zuen moduan, soinean gabardina handiegia banerama bezala sentitzea. Errespetua, eskerrona eta miresmena besterik ez ditut Joan Marirentzat, eta 29. aulkia berarekin partekatzeko ohorea. Ikasturte biribila aurtengoa, euskaltzaindiak 100 urte, euskara batuak 50 eta atxabaltako ikastolak ere mende erdia. Euskaltzaindia Arantzazun, hemendik oso gertu, euskara batuaren nondik norakoak eztabaidatzen ari zen bitartean, atxabaltako guraso talde bat herrian ikastola abian jarri nahia zebilen, ilusioz beteta eta zalantzarik ez dut buru gogor. Nire mintzaldiarekin hasi aurretik, eskerrak eman nahi dizkiet orduko herritarrei, baina bereziki artean ume ginenon, ume gurasoei eta lehen andereñoei, egin zuten apustua ez baitzen makala izan. Gure aitari, norbaitek esan zion, ni alaba zaharrena izan da, ikastolara eramateko asmoaren berri izan zuenean, damutuko zela. Egunen batean, erabaki hori hartu izana aurpegiratuko niola. Bada, ez dut plaza hoberik irudikatzen, gaur, nire herrian, zuon guztion aurrean, gurasoei kasurik egin ez izana publikoki eskertzeko. Eskerrik asko, aitxatama, einako apustuagatik. Bai, ikastolakumea naiz. Eta orain bai, gatozen gaur hemen bildu gaituenera. Sarrera hitzaldiaren gai nagusira. Hiztegitik kofradiara. Euskaltzaindiaren mendeurrenak atzera begira jarri gaitu aurrera zuzen egin ahal izateko. 100 urteko historia, mende bat euskara ehuntzen, etengabe behar eta garai berrietara egokitzen. Asko da bidean ikasia eta horrek emango digu bultzada euskara finago ehuntzen jarraitzeko. Hiztegi kontuak izango ditut mintzagai datozen minutuetan. Hiztegi kontuak eta kofradia,
euskara ehuntzeko saregileak eta sare konpontzaileak beharko ditugulako. Bat, gaur arteko ibilbidea. Maixu Juan. Haren hauaz eta buruban desberguentza gogorrak esaten deustazuz. Peruk, ze berba da desberguentzia? Nik ez dakit, esan gurako dozu lotxabagek erixa, egizu bada berba euskeraz. Peru abarka, Juan Antonio Mogel. Euskaltzaindiak sorreratik aipatu izan du akademiaren hiztegiaren beharra, eta horren lekuko da 1920an Jaioberritan hiztegi saila eratu izana. Saila sortu orduko hasi ziren lanean, besteak beste Seberaltu Beharrasatearrak prestatutako erderatiko hitzak, hitz barrixak eta antxina hitzak txostena eztabaidatzen. Orduko eztabaida haietako batzuk ia gure egunetaraino iritsi dira. Altube mailegui bide egitearen aldekoa zen erabat eta Azkue ere bai modu apalagoan bazen ere. Hauek Azkueren hitzak. Erdalitzak euskerazkotzat hartzeari ez deritzaiot egoki kutxan gurerik degula behintzat. Kaballoa, ta binagrea, ta kopeta, ta panaderoa, ta petxoa, ta beste 11 mordollokeri herrilauak, publiku sentziloak, esan ohi ditu ta guk publikutxo horri gustu emateko zaldiak hil egin beharrote ditugu. Ospina isuri, bekokia eta bularra estali, okinak arroztu. Markatuko aldigu Azkue handiak, baina euskaltzaindiaren hiztegian, kopetaz gain, petxu ere jasoa du akademiak, Gipuzkera eta Nafarrera markekin bada ere. Altubek hitz mundu guztitarrak, nazioartekoak, politika, musika eta abar, bere horretan onartzea proposatu zuen, eta hori bai, onartu zuen Azkuek horrela. Gehienak behintzat, iguin ezingira gabe sartuko nituke nik ere. Hotel, atxe eta guzti, garestirez baita. Ta kafe, etxea denean, kafetxe. Ta zurrut egiteko urbeltza bada, kafe esango nuke. Kape nere herriko arrantzaleai, ta aketa Azparren aldeko atxo edaleai utzita. Azparnen ez bide dute akeita askorik hartzen egun, berriro ere euskaltzaindiaren hiztegian gaur gutxi erabilia gisa markatua baita. Eztabaida horiek eta beste asko ibili zituzten akademiaren lehen urte haietan, irizpideak finkatu nahian. Azkueren zuzendaritzapean, gerraurrean, urteak egin zituen euskaltzaindiak gaztelania euskara hiztegia osatzen, eta berriro heldu zio lanari gerra amaitu ostean zalbide kondo jasoa duen moduan. Baina euskara hutsezko hiztegi baten arrastorik ez. 1956an oraindik ere abiatu gabea zen, hala eskatu baitzuen aita Bilasantek. Oraindik ez dugu euskara hutsez egindako euskal hiztegi bat, euskaldunari gauzen esanahiak bere hizkuntzan azalduaz, katalanek duten bezala. Katalanen hiztegiak 1932an ikusi zuen argia. Gurean baina, etzekiten nondik abiatu edo, hobeto esan da, denok etzetozen bat hartu beharreko bidean. Ara, Bilasantek berak arantzazun esandakoak. Lehen ere izan zan eztabaida, euskaltzaindiak hitz berrien sortzaile izan behar duen, ala ez, eta ezetzaren alde zeudenak uste dut gelditu zirela gaien. Hauen aburuz, idazleek behar dute bidea urratu. Gaiak euskeraz erabiliz, sortuko du batek hitz aukerako bat, beste batek beste bat, eta hala, berez bezala, poliki-poliki, sortutako hitzaren balioak eta egokitasunak egingo du berau eta zabaldu eta finkatu dedin. Eta euskaltzaindiak orduan, eta ez lehenago, hau da, zabaldurik eta onarturik daudenean, hitzok bere egingo ditu eta hizkuntzan sartuko. Bide ziurra eta zurra noski, baino luzeegia behar bada. Behintzat orain arte, idazle gutxi azaldu zaigu bidea urratu nahi duenik, eta halaxe gaude, idazleak euskaltzaindiaren zai, eta euskaltzaindia idazleei begira. Korpusaren aurrekaria da hau, zabaldurik eta onarturi daudenean, hitzok bere egingo ditu eta hizkuntzan sartuko, dio Bilasantek. Horixe da ba korpusa, erabilerak jaso eta bidea egin dutenak biltzea. Maila apalagoko zerbait, aipatu zuen Mitxelenak 1968ko Arantzazuko biltzarrean. Beharrezkoa dugu bederen hiztegitxo bat, ia ortografiarekikoa utxutxik, nahitaezko badu ere hitzen esanahia laburzki adieraztea, zertaz ari den jakin dezagun. Eta eman zuen bere fruitua, Arantzazuko batzar hartatik batasunerako hiztegi atera baitzen, txikia, 625 forma, baina garai hartarako lorpen handia. Aurrerago etorri zen 1975ean 8 urte arteko ikastola hiztegia,
1784 forma biltzen zituena, eta H letrari buruzko zerrenda ere Bergaran erabakita geratu zen 1978an, tartean hiztegitxo batzuk izan baziren ere. Baina euskaltzaindiak ez zuen hitzen zerrenda multzo bat besterik, hiztegigintza batzorderik ere ez. 1981an sortu baitzuen akademiak handik 2 urtera onartu eta abian jarriko zena. Ordurako, hiztegigintza modernoak hamarkada bat zeraman bide berriak urratzen, ez gurean. 1950an, Casaresek esana zuen, hizkuntza baten lexikoa biltzeko modurik zientifikoena historikoa edo diakronikoa dela. Eta horren baitan baliatu behar zirela gainerako metodoak. Oso ondo ezagutzen zituen beste hizkuntza batzuetan landutakoak Casaresek, eta Mitxelenak ere bazuen horren berri Arantzazuko biltzarrean autore hautatuak proposatu zituenerako. Gure mugetatik kanpo, hiztegiak egiteko modua aldatzen hasia zen, korpusetan oinarritzen hasita zeuden, teknologia, orduko teknologia, lexikografiara ere hurbiltzen hasia zen. Metalexikografiaz edo lexikografia teorikoaz hitz egiten hasiak ziren. Hau da, lexikografia ez da hiztegiak egitea bakarrik, hori lexikografia praktikoa da. Hiztegiari buruzko ikerketa egitea ere bada. Ordura arte hiztegigintza produktutzat hartzen zen, ez zientziatzat. Zientzia hizkuntzalaritza zen, baina hiztegigintza artisautza lan baten emaitza besterik ez. Hiztegien helburu pedagogikoa nabarmentzen hasi ziren Dibua anaiak bereziki. Hizkuntzari buruzko hutsuneak bete behar ditu hiztegiak, baina aldi berean objektu kulturala ere bada, gizartearen testigantza ematen baitu. Ez dut zalantzarik, 70ko hamarkadan indarra hartzen hasia zen lexikografia modernoaren berri ere bazutela hiztegigintza batzorde berriko kideek, Dibuatarren eta Ezgustaren 71ko lanak batez ere. Bestela ez baitago ulertzerik nola asmatu zuten egindako plangintza zabal bezain zehatz hartan, oinarrietatik abiatuta. Hala ere, urteak behar izan ziren, aurrelanak ez baitziren nola nahikoak izan, baina ondo ezarritako zimenduek beti dakarte uzta ona, epe luzera bada ere. Batzorde sortu berriak, hasteko, maileguak nola egokitu eta euskarak hitz berriak sortzeko zituen baliabideak finkatzeko irizpideak zehaztu zituen LEF batzordearen bidez. Oinarriak ezarri zituen beraz, eta irizpideen lanketarekin batera, erabileraren berri emango zuten korpusak osatzen hasi ziren. Bai, estreinakoz, korpusak azaldu ziren akademiaren baitan, bai eta euskararen baitan ere, gure mugetatik kanpo erabiltzen hasita zeudenak. Garai honetan sortuak dira orotariko euskal hiztegia, orduan euskal hiztegi nagusia izendatu zutena, eta 20. mendeko euskararen korpusa urtetan EBS gisa ezagutu duguna. 80ko hamarkadan ezarri zituen egungo egoerara ekarri gaituzten zimendu sendoak, lexikologiako irizpideak eta korpusak. Azkuek eta Altubek 1920an hasitako eztabaida haiek hemen bukatu ziren neurri handi batean, bai eta Bilasanteren kezkak ere. Oinarriak ezarrita, berriro ere hiztegiaren beharra jarri zuten mahai gainean, horretarako ere sortua baitzen hiztegigintza batzorde berria. Baina kanpoan zebilen hiztegigintza maila horretara iritsi aurretik, euskal formen ortografia bera erabaki beharra zegoen, alegia hiztegiaren aurretik ortografia hiztegia bideratu behartzen, hau ere Mitxelenak aipatua zuena. Horrela, 1981an, Zalbidek 10.000-20.000 hitz inguruko ortografia hiztegia bideratzea proposatu zuen, 50.000ra iritsi nahi zuenik ere bazen. Euskara batuaz dihardugunean ere, hainbat hitz eta esapide justu nola idatzi behar den ez dugulako jakiten zioen. Bide ziurra eta zuhurra, baina luzea Bilasantek esango zukeen bezala. Eta urte horretan bertan, Sarako biltzarrean, hiztegigintza batzordeak landutako hiztegi batua lanketa eta onespen prozedurak dokumentua onartu zuen Euskaltzaindiak. 2000. urtean, 9 urteren buruan, ikusi zuen argia 20.000 forma biltzen zituen hiztegi batua gisa ezagutzen dugun hiztegi ortografikoak. Eta orduan hasi zen Euskaltzaindia Europan eta mundu zabalean ia 4 hamarkada lehenago abiatua zen hiztegigintza modernoa aplikatzen.
Orduan hasi zen Euskaltzaindiaren hiztegia osatzen, datu gordinetatik hiztegirako bidea egiten, alegia. Bidea ez da erraza izan, ez da laburra ere, baina hasierako kezkek, eztabaidek eta ametsek badute erantzuna eta etorkizunerako bide horria idatzia. 2. Euskaltzaindiaren hiztegia, zimendu sendoak, korpusak. Iturri zaharretik edaten dugu, ur berria edaten, hitz bizia aditzen, beti berri den hitza, betiko hizkuntza zaharretik. Jose Anton Artze. Orotariko euskal hiztegian dugu abiapuntua, hori da gure oinarria. Eta hori baliatu du Euskaltzaindiaren hiztegiak berak etxea zimenduetatik eraikitzen hasteko. Honen oinarri izan zen hiztegi batuak hala jarri baitzuen abian egun bizirik dirauen bidea. Atzeak erakusten baitu aurrea nola dantzatu. Iturri zaharretik datorren ur berria, alegia. Horiek ere behar ditugu egungo Euskaltzaindiaren hiztegian gure altxorraren parte baitira. Hor dugu abiapuntua, baina 20. mendean sortu zen akademia. 20. mendean edatu zen euskara irakaskuntzara, lan mundura, komunikabideetara, administraziora eta mundura. Orduan eskuratu zuen ofizialtasuna, ez euskararen lurralde osoan tamalez. Orduan izan zen euskarazko ekoizpenaren pizkundea. Eta horrek ere osatu eta indartu ditu gure hasierako zimenduak. Atzo goizekoak dira hauek gaurkora ekarri gaituztenak. Horren lekuko da 20. mendeko euskararen korpusa. Etxearen lehenengo solairua atontzen lagundu diguna, beheko solairu nagusia tradizio urrutiagokoak osatua baitzuen. Badakigu beraz nondik gatozen, nork eta nola ekarri gaituen ona, baina non gaude eta batez ere noragoaz. Gu hemen eta orain bizi gara, eta horren isla ere jaso beharra daukagu bigarren solairua prestatzen hasteko. Etxea atontzen dugun bitartean bertan bizi izateak beti izaten ditu trabak. Ez dugu distantziak ematen duen perspektibarik izaten, batzuetan deseroso ere sentitzen gara, eta aldaketak etengabeak dira gainera. Baina tresna egokiekin dena da posible. Badugu lexikoaren behatokia korpusa, 21. mendeko euskararen isla etengabe eguneratua, baina honek ere orotarikoa izan beharko luke, zabalagoa, orekatuagoa, erreferentziazkoa. Euskararen erreferentzia korpusa izan beharko luke. Korpusa gainera ez ditugu hiztegigile bakarrik erabiltzen, ezinbestekoa du hizkuntza aztergai duen edonork. Euskaltzaindiaren hiztegia gaur. Hiztegiak erlojuak bezalakoak dira. Txarrena ezer baino hobea da, eta honena ezin espero dezakegu guztiz zehatza izatea. Samuel Johnson. Hala aurkezten du Euskaltzaindiak hiztegia sarean. Euskaltzaindiaren hiztegia hiztegi arau emailea da. Hiztegi batua adieraz, adibidez eta azpisarreraz hornitzen duena. 38.878 sarrera, 7.302 azpisarrera eta 63.507 adiera. Baina hiztegiko formak lantzeko irizpideak 1982an finkatu zituen orduko hiztegigintza batzordeak. Bai ondo finkatu ere, oraindik guztiz baliagarriak ditugu eta. Egunero iristen zaizkigu hitz berriak, baina Euskaltzaindiak urari bere bidea egiten utzi behar dio, hitz bakoitzak bere erritmoa baitu. Batzuetan modakontuak izaten dira, etorri orduko ahazten ditugun hitzak. Guk korpuseratu egiten ditugu, eta ibiliaren ibiliaz lekua hartu dutenean, orduan hiztegiratzen ditugu, beti ere maileguei eta hitzeraketari buruzko irizpideak ahaztu gabe. Zenbat utzi oraingoz esan ote dugu lantaldean forma berri baten aurrean, handik denbora batera barrura esateko. Webgune hitza etzen berehalakoan sartu hiztegian, moda kontua izan zitekela argudiatuta utzi genuen zain, erabiliaren erabiliaz hala jaso beharra zegoela ikusi genuen arte, geratzeko etorria baitzen. Kalimotxo bezala, bide batez esan da, batzuen gustuko espazen ere. Eta ate joka dugu aspaldi, zurito. Ba aldu ordain egoki erabilirik, hori da kontua, erabilia izatea idatzian noski. Forma hori kanpoan utzi ahal izateko. Maileguen kasuan, egokitzekoa den edo bere horretan jasotzekoa den ikusi behar da. Nazioartekotasun graduari
hitz mundu guztitarrei altu beren hitzetan, begiratu behartzaio, inguruko hizkuntzek hartu duten bideari, hizkuntza ez baita isolatua bizi. Euskara ez baita hobea edo aberatsagoa izango telefono nazioartekoaren ordez urrutizkin asmatua erabilita. Exotikoagoa izango da, baina hori da bilatzen duguna, ala hiztunen beharrei erantzungo dien hizkuntza modernoa. Txukunagoa izango alda, azkuek eta altubek proposatu zuten kaferen ordez akeita erabiltzea. Ikus orotariko euskaliztegiak akeita sarreran argitzen diguna DRA-tik jasota. Esa palabra, dice Julio Urquijo, la inventó una vieja de Aquén del Pirineo, Azparneko atxoak, para pedir café a una amiga suya sin que se enterasen sus vecinas. Bada ezinbesteko beste irizpide bat ere, ipar ego banaketari dagokiona. Iparraldeko euskaldun batek ez baitu gaztelaniarik jakin behar hitz bat ulertzeko. Ez eta hegoaldekoak frantsesa forma bat konprenitzeko. Eta hor gorde behar da, bai ala bai, oreka, batzuetan ia ezinezkoa bada ere. Nola ditugu bestela gasolina eta esantza hiztegian. Etzegoen bakarra hautatzeko modurik, inor baztertuko etzuenik behintzat, eta zeinek bereari eutsi dio oraingoz, erabilera marka ondoan duela beti ere. Azken urteotan zoritxarrez maizegi entzun eta erabili dugun ingeleseko bullying geureganatzeko ere zain egon ginen. Batzuek mailegua bere gordintasunean erabiltzen zuten, bullying alegia. Beste batzuek aldiz, euskarak berea duen hitzeraketaren bidea hautatu zuten, eskola jazarpen erabilita. Bada, azken hau atera da garaile eta bestelako jazarpen motei ere bidea ireki die. Sexu jazarpen, laneko jazarpen, eta zoritxarrez etorriko diren bestelako jazarpen mota berriei. Etengabe ingeleseko ING bukaerara jo gabe, halako gutxi batzuk geureganatuak baditugu ere, casting, ranking edo trekking esaterako. Izan ere, hizkuntza erabiltzaileena da, ez euskaltzaindiarena. Akademiak erabilerak jaso ondo sortuak dauden aztertu, forma eman eta zabaldu, bueltatu egiten ditu, ez besterik. Horregatik, batzuetan erabilerak irizpideekin edo hizkuntzaren beraren arauekin talka egiten du, berriki moldatu dugun diru laguntza formaren idazkerarekin gertatu den bezala. Erabiltzaileek ondo argudiatutako eskaerak kontuan hartzen ditu akademiak, eta hala dagokiola ikusten duenean atzera egiten ere badaki, berriro ere euskara erabiltzaileena baita, ez araugileena. Eta euskaltzaindiaren lana ez da hitza hiztegian sartzen denean bukatzen, erabiltzaileak hitza bere egin eta erabiltzen duenean baizik. Lexikografia ez delako artisau lana, kanpoko faktoreak ere bere egin behar dituelako. Horrek akademiaren malgutasuna erakusten du gainera eta gizartearen zerbitzura dagoela islatzen. 2000 urterako zehaztu zituen euskaltzaindiak hiztegia bera osatzeko irizpideak, makroegitura eta mikroegitura, garaiko estandarrak kontuan hartuta. Sarreren deskribapen linguistikoan 3 osagai hartu behar dira kontuan, morfologikoa, sintaktikoa eta semantikoa. Hauek artikulua ondo egituratua badago, hizkuntzaren ezaugarriak modu egokian ezagutzea ahalbidetuko dute. Sarrera buruak eta azpisarrerak nola banatu zehaztua zegoen lehendik, hiztegi batuaren garaitik, baina definizio eredua eta horrekin batera adibidetegiaren garrantzia finkatu zen, maiz adibideek lagunduko baitute definizioa eta erabilera argitzen. Eta horrekin batera, ohar gramatikalak, euskalki erregistro edo erabilera markak, jakite arloa, edadurazko edo irudizko erabilerak eta erreferentziak nola landu ere zehaztu behar izan ziren. Eta hori guztia oso modu xehean landuta, beti ere erabiltzailearentzat ulergarri izan behartzuela ahaztu gabe. Horie guztiek esan da, ezer ez da betiko, are gutxiago hiztegia. Moldatzen eta eguneratzen ez den hiztegiak ez du deusetarako balio. Lexikografia ez da zerrenda alfabetikoan esanahia jasotzea bakarrik, alderdi psikologikoa eta soziologikoa ere kontuan hartu behar da. Gizartearen zerbitzura, behar errealei lotua egon behar du. Horregatik da garrantzitsua etengabe berrikustea. Gizartea aldatuz doa, eta halabeharrez hiztegiak ere egokitu beharra dauka. Familia ereduak ez dira duela urte batzuetakoak,
Bikote harremanak pertsonen artekoak dira, ez gizonen eta emakumeen artekoak soilik. Ezkontzak ez dira elizaz bakarrik egiten. Erlijio eta arraza aniztasuna gure gizartearen parte dira egun, eta hori guztia islatu behar du hiztegiak. Amaginarreba ezkontidearen ama da, ez senarrarena edo emaztearena. Iesa egoera klinikoa da, eta giza-immunoskasiaren birusa ez da gaitza, infekzioa baizik. Eta azkuek erabilitako azparneko atxoen kontua ez da egokia. Atxo hitza markatua baita, gutxiespen balioa du eskuarki eta ezin erabil daiteke adinekoren sinonimo oso balitz bezala. Baina jaso beharra dago, helburu didaktikoa ere baduelako hiztegiak. Horregatik daude lagunartekoa, peioratiboa edo bestelako erabilera markak. Erabili egiten diren neurrian hiztegiak jaso egin behar dituelako, baina argi adierazita nola erabiltzen diren eta beraz nola ez diren erabili behar. Sexuak, jatorriak edo adinak ez dutelako berizkeriarik behar, ez da hiztegian ere. Azken eguneratzeak lagunarteko, behe mailako eta herri mailako hainbat forma berri ekarri du, bat edo beste asaldatu dutenak gainera, bokata esaterako. Bada zerbaiten seinale, maila formalari eutxita ere, bestelako erregistroetan normalizatzen ari baita euskara batua. Batua, bai, erregistro hauetarako balio ez duela diotenentzat, hemen kontrako argudio bat. Hiztegiak lexiko orokorra du helburu, ez terminologia, zentzu ertzian hartuta. Baina erabilera arruntean hitz teknikoak etengabe erabiltzen ditugu, erabilera arrunteko terminoak diren neurrian. Eta horiek ere jaso behar ditu hiztegiak erabilgarri izango bada. Oso espezializatua direnak, terminologoen ardura dira, hor dago uzeiko lankideek hasiera-hasieratik kudeatzen duten Euskalterm banku publikoa. Baina Euskaltzaindiaren hiztegiak ere halako asko behar ditu, batzuetan espezializazio markarekin jasotzen baditugu ere. Tinpano hitzak esaterako 3 marka desberdin ditu, 3 espezialitatekoak. Anatomiakoa, belarri barneko mintza, arkitekturakoa, ateburuaren gaineko iruki formako gunea, eta musikakoa, danbor mota. Informazio hori guztia eskaini behar du hiztegiak baliagarri izango bada. Berandu hartu genuen lexikografia modernoaren trena, baina iritsi ginen eta ez genuen eserleku txarra hartu gainera. Baina hori guztia aurretik oinarriak ezarri zituztenei zor diegu. Treneko errailak prest utzi zituzten eta baita abiadura handikoa hartzeko ere. Geure esku dago aurrerantzean egiteko dagoena, eta horiek ez ditut isilean gordeko, lan batzuk hasiak baditugu ere. Badira osatu beharrekoak, azpizarrerak kategoriaz osatzea, edo garai batean hobe marka zutenen sailkapen moduko bat egitea, guztiak ez baitziren bigarren mailakoak, euskalkiak ere tartean ziren eta txikikeriak aurrekoek egindako lanaren aurrean. 3. itzulia hastean ordurarte arautua zegoena korpusean balidatu genuen moduan, ezarpena abian jarriz, ez litzateke txarra izango, orain dugun eskuarteko korpus handiaren kontra berriro ere probatzea, ea bide honetik goazen oraindik ere, erabiltzaileen oharrek ideiak ematen badizkigute ere. Eta nola ez, hiztegia goitik behera lematizatu eta estekaz josi behar dugu berandu baino lehen, barruko nabigazioa errazteko. Julio Casaresek hitz bat bilatzeko aurrena hitz hori aurkitu egin behartzela zioen. Bada lematizazioak bidea arinduko du. Izan ere, Casaresek berak dio, el diccionario de la lengua es la obra más difícil de consultar porque no tiene índice. 1921 esandakoak, duela ia mende batekoak. Onaino iritsita, 56.000 formatik gorako euskal hiztegi arau emailea adieraz eta adibidez hornitua izatea, ez da hutsala. Horretarako ia 100 urte behar izan baditugu ere, baina honek ez du etenik. Egia da, hiztegiak egiteko modua lexikografia modernoaren sorrerarekin eta nola ez korpusekin aldatu dela, eta korpusak gizartearen isla diren neurrian, hiztegiak zuzendu, moldatu eta eguneratzeko modua ere berritu egin dela. Horrez gain, hiztegiak erabiltzeko modua teknologia berriei esker aldatu da azken urteotan, eta horre guztiak eman du aukera bilaketa aurreratuak bideratzeko eta batez ere barruko kontrola geure gain hartzeko. Hizkuntzalaritza aplikatuaren garaian gaude,
eta ezin dugu tren hori galdu, honetan ere hizkuntza galduko ezpada, egungo arriskua heriotza digitala baita, bai, beste tren bat. Eta hala ere, hau aski da? Ez niretzat behintzat. Egiteko hori guztiak bideratu eta erakundearen beste baliabideekin lotu beharko genuke hiztegia bera. Eta hitzaldi honen azken puntuari helduko diot. 3. Kofradia. Mendeurreneko euskara ehuntzen leloa ezin egokiago datorkit aipatu nahi dudana azaltzeko. Kofradiaren nire ametsa zuekin partekatzeko. Euskaltzaindiaren hiztegiak gure erakundearen baliabide asko jasotzen eta batez ere erabiltzen ditu. Hiztegia bestelako lanen erabilera praktikoa ere bada eta informazio osagarria eta adibideak biltzen dituen neurrian. Beraz, zergatik ez lotu hori guztia teoriarekin, zergatik ez demostratu modu gardenean darabilguna zergatik darabilgun. Guztia sarean ehunduko bagenu, balio erantzia emango genieke akademiaren lanei, erakusgarriago eta erabilgarriago egiteko. Gardentasunaren garaian gaude, sare ehun ditzagun edukiak ere. Euskaltzaindiaren hiztegia aitzindaria da, hiztegia osatzeko baliatu dituen oinarriak erakusten. Hor ditugu hiztegiko sarrera bakoitzaren ondoan iturri izan dituen orotariko euskal hiztegia, 20. mendeko korpusa eta lexikoaren behatokia korpusak, euskal tradizioa eta egungoa islatzen dutenak. Baina ez hori bakarrik, hiztegiko formak erabakitzeko baliatu dituen irizpideak, izandako eztabaidak eta erabakiak ere biltzen ditu hiztegi batu oinarridunak. Bada, lexikoaren alorrean iturri gisa erabili ez diren, baina osagarri izan daitezken bestelako baliabideak ere eskaini beharko genituzke aurrekoekin batera. Alegia, lexiko berezituen atalean ditugun zientzia eta teknikaren hiztegi batua, oinarrizko hiztegi juridiko parlamentarioa eta literatura terminoen hiztegia batetik, bai eta euskal hiztegi historiko etimologikoa ere, prest izango denean. Dialektologiaren esparruan, euskal herrizkeren atlasak hiztegian jaso diren forma ugari biltzen ditu, euskalkietako aldaerak bereziki. Eta horiek guztiak mapa batean islatuta ikustea guztiz argigarria da, egun modu automatikoan egiten bada ere. Bi proiektuok zein bere bidetik osatu badira ere, ahozkoaren eta idatziaren arteko koherentzia maila uste baino handiagoa dela erakusten dute gainera. Aipatu berri ditudan haue guztiak bilduta, Euskaltzaindiaren Iker saileko hiztegigintza eta dialektologia atalak saretuak izango genituzke. Gehienak eskura ditugu, sarean kontsultagai, baina hiztegitik abiatuta ikusteko aukerak aberastu egingo luke guztia eta sendotasuna eman egiten dugunari. Euskalkiak, jakite arloak, kategoriak, taxonak eta bidalketak osatzen eta fintzen lagunduko lukete. Eta diodan bide nabar, kontrako bidea ere aberasgarri izango litzatekelakoan nago. Honek eduki guztiak lotzea eskatuko luke. Lana da, baina ez ezinezkoa, eta emaitza oso aberasgarria izango litzateke, koordinazioaren kontrola indartuko lukeena gainera. Euskaltzaindiaren hiztegiak gramatikari buruzko informazioa ere eskaintzen du. Ez dira gutxi, gramatika oharrak dituzten formak, eta horietatik arausolteetan argitaratuetara edo eglu liburukietako azalpenetara joateak, testuinguru zabalagoan kokatuko luke hiztegiko oharra zein azalpena. Are gehiago, oraindik araurik edo proposamenik ez dagoen kasuetan, iaztik eskura dugun Euskara Batuaren eskuliburuak ematen dituen azalpen garden bezain praktikoekin lotu beharko litzateke hiztegiko azalpena. Adibidetegia zabala da oso, eta hor islatzen dira Euskaltzaindiaren arauak, gomendioak eta irizpideak, zein bere aldetik ditugunak bide batez esan da. Izen propioz josia dago hiztegia. Onomastika eta exonomastika inon aplikatzen badira, adibidetegian da. Izen horiek eodarekin eta nola ez ekorekin lotzea aberasgarria litzateke oso, gure adibidetegia arau horien aplikazioa delako. Ahoskera ere aipatuko nuke gustura. Arau orokorra dugu oraingoz eta bere bidea egingo du, baina sarrerak entzuteko aukera behintzat aztertu beharko genukelakoan nago. Bistakoa da, saregilez josia dago Euskaltzaindia. Zein bere aldetik bere sarea ehuntzen, hau da, arautzen. Armi-arma sare handi bat osa dezakegu Iker sailekoen artean.
Eta horrekin batera ez ditzagun jagon saileko lagunak ahaztu, sare konpontzaileak. Sareak oraindik erabat bukatu gabe ditugu eta ez ditugu makalak geurean, Jagonet eta Euskara Batuaren eskuliburua. Azken honen arrakasta ikusita, agerian geratu da gure sareek oraindik ere zuloak dituztela. Eben modu argian didaktikoan jasotzen diren azalpen horiek ere zinez argituko lukete hiztegian erakusten duguna eta erreferentzia bibliografikoek hiztegiari berari sendotasunare handiagoa emango liokete. Kofradia bat da amesten dudana, saregileak eta sare konpontzaileak batuko dituena. Eta izan badugu, euskaltzaindia, baina guztiak erabat saretzea besterik ez da falta. Nire ustez, halako ehuntze lan batek berez ekarriko luke koordinazio handiagoa izatea ere. Ez dezagun ahaztu gure akademiaren helburua zerbitzua eskaintzea dela, baina 21. mendean gaude, eta bere halako zerbitzua ere beharrezkoa da, benetako beharrei erantzun nahi badiegu behintzat. Sare konpontzaileek prestatu beharko dute bere halako eta behin-behineko erantzuna, ondoren saregileek behin betiko lana buru dezaten luzamendutan ibili gabe. Honela, zintzo eta azkar erantzuna ahal izango diogu, txantxetan esan izan den zalantza non euskaltzaindia han horri. Eta hala egin behar du gizartearen parte izaten jarraitu nahi badu. Baditu horretarako baliabideak, badu ezagutza eta badu itzala euskal gizartean. Erantzun diezaiogun bada gizarteak gugan jarri duen konfiantzari. Bukatzeko. Garaiak aldatu egin dira. 2016an paperetik sarerako jauzia egin genuen hiztegian, eta berehala banakako produktutik sareko lan bateratuagoetara. Baina gehiago egin dezakegula uste dut. Teknologia berriak eskura ditugu. Horiek geure zerbitzura daude eta baliatu egin behar ditugu. Hizkuntza teknologien aroan erabat murgildu beharra dauka akademiak aurrera egingo badu, eta dituen baliabide guztiekin zer ez luke egingo. Gizartea aldatu eginda, hiztegiak egiteko modua aldatu eginda. Egin dezagun urrats bat aurrera eta presta dezagun egungo eta biharko beharrei erantzungo dien eduki integrala. Baliabide teknologiko berrietan oinarritutako edukiak, askotarikoak. Hiztegi ortografikotik abiatu ginen, adieraz eta adibidez hornitu genuen, 21. mendera ekarri dugu. Zergatik ez guztia integratu. Duela gutxi, lantaldeko kideok orotariko euskal hiztegiari ikasi dioguna ekarriko dutona bukatzeko, Toribio Etxebarriari hartuta. Beretzat, neure antzera barrualdekoa izan da, kofradia hitzak kostaldekoaz bain beste adiera bat ere badu eta kofradixakua danak kandelia jasoko dau. Eskerrik asko.